komunikazioa eta kolaborazioa ikastaroa antolatu du Nafarroako Unibertsitate Publikoak. Edukiak partekatzeko eta taldean lan egiteko baliabide digitalak eta sare sozialak nola erabili ikasiko duzu. Gainera jakinen duzu zein fitxategi mota partekatu behar diren eta zein ez, noiz publikoki eta noiz modu pribatuan, eta nola erabili behar diren sareko zerbitzuak, administrazio publikoek eskainitakoak adibidez. Sarean nola jokatu behar duzun erakutsiko dizute, eta nola kudeatu zeure identitate digitala. Informa zaitez Navarra.es webgunean.